Langileen estatutuak langile guztiengan eragina duen araudia da. Langilea diogunean onako ezaugarri hauek betetzen dituen pertsonaz ari gara. Beharturik gabe lan egiten duena, bere lanagatik sari bat jasotzen duena, eta enpresa buru deritzon pertsona baten zuzendaritzapean eta ark agindutako antolakuntzaren barruan diarduena. Funtzionario publikoak eta enpresetako kontseilariak erregulazio horretatik kanpo daude. Langileen estatutua mila bederatzieun eta irurogeita emeretzian onartu zen eta mila eta bederatzieun eta larogeita lauan berritu zuten oinarrizko hiru atalez osatua dago. Lehenengoa lanaren erlazio individuala deitzen da eta oinarrizko eskubideez eta egin beharreko ez eta lan kontratuaz mintzatzen da. Bigarrenean, langileek enpresetan biltzeko eta euren ordezkariak aukeratzeko duten eskubideez. Eta hirugarrenean, itzarmen kolektiboen negoziazio ez mintzatzen da. Horixe litzateke oso modu laburrean esan da langileen estatutua. Joan gaitezen urratsez urrats. Ondoren langileari norbanako gisa dagokion agiri nagusiaz mintzatuko gara. Lan kontratuaz alegia.